Aitorrek eta Unaik lanbide heziketa ikasi zuten Gasteizko Mendizabala Institutuan. Arte grafikoen modulu bat egin zuten eta gaur enpresa propioa dute. Ez genekien ezer enpresari buruz eta ja poliki-poliki, baino bagoaz aurrera, gero eta hobeto. Frankok berriz Gamarrako ostalaritza eskolan ikasi zuen eta autoenpleguaren bidea hartu du. Jatetxea zabaldu du, italiarra. Nire esperientzia italiarra, hangoa bai naiz, eta hemen ikasi dudana batu nahi ditut. Frankoren, Aitorren, Unairen eta beste askoren historiak erakusten du lanbide heziketa sisteman lekua duela ekintzailetzak eta leku garrantzitsua gainera. Horixe da teknikak lanbide heziketarako berrikuntza zentroak koordinatzen duen ekintzailetza programaren helburua. Ez da hainbeste enpresariak eta enpresak sortzea, hori ere bai alba da, baina gehiago da jasotzen duten trebakuntza teknikoaz gain, ekimena duten pertsonak prestatzea. Eta bidea, hemen hasten da. Bueno, a ver chicos, ¿cómo lleváis esos pomos? Sormen gela du izena toki honek. Gasteizko Mendizabala Institutuan dago, eta ematen ari diren ikasgaiaren izena, enpresa eta ekintzailetza. Ikas-enpresa proiektuan ikasleek enpresa bat sortu behar dute. Ziklo askotako ikasleak daude hemen, eta talde bakoitzak zer salduko duen aukeratu du lehenengo. Telekomunikaziokoek mugikorretik kontrolatzen den bideozaintza sistema bat diseinatu dute. Tienen que estar relucientes, Automobilgintzakoek agunak edo llantak pertsonalizatzen dituzte, edo motorrak gasa erabiltzeko moldatuko dituzten zerbitzua eskaintzen dute. Gominolazko soinekoak, irudia aholkularitzakoek. Enpresa, benetakoa balitz bezala kudeatuko dute ikasleek. Izena, bideragarritasuna, estatutuak. Zer saldu baino, nola saldu da kontua. Helmuga baino, bidea. ¿Ya os va a caber aquí el precio? ¿Sí? Ser emprendedores algo más. Ekintzailea izatea, enpresaria izatea baino zerbait gehiago da. Ekintzailea izatea bizitzaren aurrean jarrera jakin bat da. Arazoi irtenbideak topatzeko modu bat, eta horrek edozein toki eta momentutarako balio du. Enpresetan ere, soldatapekoa izan arren ekimena duen jendea behar da. Arazoa konpontzen dakiena, ekiten dakiena, eta horretan ari gara. Eso es lo que estamos haciendo. Vale, entonces, ¿me queréis hacer creer que yo, si pongo eso en mi casa, con ese programa, con ese software, yo puedo desde mi móvil o desde un ordenador desde aquí, saber si yo qué sé, si mi hijo estudia o no? Esperientziak elkarrekin partekatzeko webgunea dute ikasleek. Arazo komunei irtenbide berdinak topatzeko, formatzeko edo animoak jaso eta emateko topaketak egiten dira. Ikasturte hasieran jaiozen enpresa txikia ari da itxura hartzen. Hurrengo geltokia, Eibar, saltzeko ordua iritsi da. Urtero azoka egiten da Eibarren. Ikas-enpresako enpresek euren produktu eta zerbitzuak erakuts ditzaten. Ez, Alzheimerra ez, askotan altxonagun horiek etxetik juten dira, jok ez egin dagoen, QR hauekin, mobilan bidez, QR hori argazkia datzen diozu edo, mobilak, QR-ak esaten dizu, nori deitu. Tenemos jabones Azal esfoliatzeko xaboiak, txokolatezko maskara, almendra olioa, farmazia eta parafarmazia ziklokoak gara. Aberazti lanetik badakizu zaila dela, baina ez du asmorrekin hain batiz bat ikustatik enpresa bat sortzeko ze urratze ze pauso eman berdien. Aurten 40 ikastetxeko 129 enpresa bildu dira azokan. Beste 100 lekurik ez zegoelako kanpoan gelditu dira. Barrera fisikoa bat da zeu ez garabatzeko. Pertsona asko esan digute patente erosi dezakegula, inventu berri bat da. Ikas-enpresa programan produktuak edo zerbitzuak nolabait gezurretakoak badira ere, ikasleek ona iristeko eskuratu behar izan dituzten gaitasunak bene-benetakoak dira. Talde lanean ere jarduten ikastea, erabakiak denen artean hartzea,
Gaur egun oso garrantzitsua da enpresa batera lanera doan ikaslearen profila ahalik eta osatuena izatea teknikoki, eta baita gaitasunetan ere. Taldean lan egiteko gai izatea, ekimena izatea, arriskuak hartzea, alegina ere garrantzitsua da. Programa hauekin gaitasun horiek lantzen ditugu. Ikasgaiaren ibilbidea hemen bukatzen da, datorren ikasturtera arte, baina ez enpresa hauetako askorena. Urrats bat ekimena ikas enpresaren jarraipen naturala da. Lanbide heziketako ekintzailetza programaren barruan dago, eta bere xedea da ikaslei bene-benetako enpresa bat mundu errealean sortzen laguntzea. Ideiak lanbide heziketa sistematik bertatik sortutakoa behar du izan, zikloetatik naiz etengabeko formakuntzatik. Eta nola ez, ikas enpresan dagoeneko landutako proiektu bat ere izan daiteke. Bai, badaude batzuk, aurten ere, badauzkagu ikasenpresatik sortu diran proiektu batzuk ere, euren proiektu aurrera eman nahi dutenak etorkizunean hortikan bizitzeko, euren enpresa sortuta, eta badaude proiektu garatzen. Hola, chicos. Nik uste dute ikasturtea bukatzerako, eukiko ditugula 60, 70 enpresa martxan jarrita. Maite, irakaslea izateaz gain, dinamizatzailea ere bada, eta hau, Mendizabala Institutuko enpresa mintegia da. Aurrera egiteko traza duten proiektuak aukeratzen dira urrats baten, eta haiek tutorizatzen ditu. Konparazio batera, aurrari zutitzeko eskua eman, lehen pausoak ematen lagundu, eta bakarrik ibiltzen erakusten diote. Enpresek hemen dute egoitza, izan ere urrats bat programak behar dituzten baliabideak ere ematen dizkie proiektuei. Bulegoa eskainiz, kasu honetan bezala, edo izan daiteke erremintak edo tailerrak behar izatea. Trantsizio horretan laguntzen diegu, aurrera egiten duten arte, edo ideia horrek ez duela balio konturatu arte. Duela 14 urte ekimen hau hasi zenetik 400 enpresa sortu dira, eta enpresa horien 175ek martxan segitzen du gaur egun.